Arrutiko entxaurrak izenakin agertoki askotan kantau izen dauane Arruti Lopetegi zarauztarrak eta 6 kantuko maketa grabatu euen, orain dela urte batzuk. Urtietan zier kantu gehiago sortu ditu, baina talde formatuan grabatu gura zituenez horri zen ditu, gordeta. Eta itxialdi garaixan gordelekutik atera zituen bidean topatutako oinatiko 3 musikariri proposatuta. Sharon Stoner eta zingira taldeko Inigo Ibarrondo Zurutuza baxu jolia, haren aspaldiko lagun eta taldekide Egoitz Olalde Forkada bateria jolia, eta Iker Martínez de Zuazo, gaur egun Iker Martínez eta Zaldi Errenak taldean ari dana, baina ibilbide luzeko musikaria da hori be. Latzen, Potenkin, Amonal eta beste hainbat taldetan jardun izan dauena. Oinatiko 3 musikarixak eta Arruti batuta jaio da bada Keia taldia. Disko bat grabatzia izan zen proiektuaren abia puntua, eta egin daue, Erregaia dauka izena argitaratu berri dauen lanak. Ondo moldatu dira, eta gozatzen dabiltz elkarrekin jendaurrian aurkezten. Errepidean kilometro asko egiteko gogoz daz, eta lanaren izenak eta izanak adierazten dauen moduan, baliabideak badituzte. Zure kantu batzuk grabatzia zen, hori zen proiektuaren hasierako helburua, baina taldia bilakatu da. Zer da zuretako Keian? Hasieran kantu batzuk grabatzeko lagun bila edo hasitako kontu bat, eta azkenian bihurtu dana talde, eta talde bezala funtzionatzen, naiz eta nire kantuak izan oinarrian, baino bakoitzak beria ematen, eta azkenian danon artean indako zerbait. Urtietan amestutako banda daukotzula, esaten dozuen? Ezakiten amestutako banda, nik uste hainbestere olako musikariakin topatzia igual nula sekula pentsatu edo imaginatu, eta, ni oso pozik nabil, bai. Iker, eta zuretako ze da Keia, ze zuk talde bat oino gehiago dokatzu, zu banda bat eukitxia zer den bakitzu? Niretako interesantia da, alde batetik beste baten kantuak moldaketan lana ikia, bastante urte dira nire kantuakin lanian, eta beste ikuspuntu batetik lana ikia interesantia da, presio gutxiokin lana egin dut, uste dut musikari moan, eta gero egisa da estenatokian, nire lekun naturala dana, dala gitxarria joten eta eskantaiken, rekupera dutela, eta bastante nabil disfrutaien egisa da. Dana dela esan bide da taldie bai, baina bertzio morriztua, ez da? Nola etxe konbokatu dugula gaur, 2 lagun falta dielako, perkusio lanetan Egoitze Olalde, Inigo Ibarrondo Barrese baju jolenetan, zuke zauketan zenitxun aurretik, zeupe bai akaso jarritzaile moruan ero, ez dakit, zauketan zenitxun? Esautu, hori, taldia musikazale bezala, baina ez personalkire ez nituen aurretik ezagutzen, eta bai izan zala, nik ibururatu zitzaionean 2 hauei proposatzean, etzako gainagoatzen naiz izan niola, horiek onak dira, ez? Presio puntu bat ere izan zen niretzako, baina aldi berian, atzian ez gehatzeko, lan aiteko motibo bat, eta zerbait politaiteko beste motibo bat, beste motivazio bat. Itxialdiak esango nauke, musikari askontzako bultzada momentua izan dela, ez? Bai, nik uste izan zala momentua pentsatzeko, nik hau nahi detin, zenbat urten nijoa esaten diskoa nahi detela egin, eta beti beste zerbait jartze eta aurretik, edo lana, edo beste ardura batzuk, eta bai izan zala, guazen momentua bizitzea, hau nahi detin, guazen itea, ez? Ja ikusi gen honean, Egoitz eta Ibarrondo animatze ziala, esaten honi zezan berdi eta guai zein. Orduan, aprobetxatu nun musikari hauekin bildu nitzala, eta ni dana libre pasanean. Nik kantuak pasa, eta libre behaiek nahi zuena sortzeko. Eta nik uste horreken aberatzago indula proiektua zen, nik emandako pautakin etzan nago bateako. Gustora zauz emaitzaken? Ni oso gustua, bai, gaina, zaten honez, aurretik ez markatze horrek, sorpresa asko emate izkizu ez, igual nik imaginatzen un zerbait,
edo kantuak zuk imaginatzen momentu baten intensitate bat hartze dula, edo ez dula hartzen, eta igual kanpotik ikusita eta ezer aurretik markatu gabe, behaiek beste modu batea ulertu ditu igual kantak, eta egia da, nahi gehiago gustatu zaizkitela horrela. Orduan, oso aberasgarria izan da nire ustez horrela itia lana. Osaketan fandia eta pentsatzen dut, osaketan fango diela ondion ondia jendaurrian kantuen hasi zarienien, ez da, bestelako gorputz bat hartzen fango diela bai kantuak eta bai zeuen artean, bai, konpaktatzen, modu baten. Marti, bai, hola ikusten duzu? Bai, zuzenekotan beste erabatera sentiken dira kantuak, beste sensazio batzu dira, orduan, printzipio zen saiaketan gara diskuan dagoenari urreraketan, baina supongo joalas bat fango diala beste forma bat hartzen, beste sensazio batzuk hartzen, beste ritmo batzuk. Hementxe dau, hemen dau. 10 kantun bilduma. Askotarikuak hitzei begiraketan botzeu, bai gaixei dagokionez, eta atentzioa deitu duz neurrixai dagokionez, ez? Badu kantu bat, adibidez, esaldi bakarra daukana, badau 2 esalditxo daukena, badau 6 bat estrofa daukena. Zelako kantuak dira, ez dakiz saku baten danak sartu baldien, baina... Hitzei dagokionez, zaila iruditzen zait. Bai da, nahi gehiena kostatzen zaitena beti hitzak idaztia edo kantu bat iteako orduan. Beti, igual melodia bat edo dakat buruan eta melodia horrei lotuta esaldi bat edo ateatzen zait eta gero horrei tiraka juten naiz. Neriak gehienak laburra dira. Eta gero hor, Luziena aipatu dezuna adibidez, hori Jon Garmendia idazle bati kendutakoa da, eta gero beste badago txio batetik indakoa. Orduan, ez dakate hola patroi bat kantuak iteko. Dana da libre. Hori da, bai. Eta melodiak eskatzeitenan arabera hor juten naiz hitzak osatzen. Melodiak edo inuak aipatuta, badakit etxetua guztetan, etiketa bat jartzia. Kasu honetan ez noz kapase izen etiketa bat jartzeko, bat jartzekotan 6 ipini beharko nintxuzkelago. Egia da, neire kostaite zaitela, orduan esate du roka dala, bere zentzu zabalenian, eta hola, ez gehiagi bustitzen gure. Lasaia baina intentzua, izan laika? Bai, izan leke, ez da rock askarra, nahiko pausaua eta askotan pixutsua da. Azkenean oso base ritmiko injartzua dago eta oso pixutsua Sharon Stonerreko base ritmikoa da, ez? Badauko tegartzen da, marka hori. Bai. Orduan, nik uste honen rock diskoa dela, popetik dako, melodixia dako, base ritmiko indartsua dako, gitarra asko dako, rock nahiko zabala. Roka, baina gaur rock akustiko formatuan entzungo dugu. Bi instrumentu oso garrantzitsu kendu ingo ditugu. Bai, handitzen naizenean. Zenbat bilur ditugu, eta handitzen garenean zenbat gauza egin gura ditugun. Hori da, itzaitegu azkenean zenbat aldiz uste ditugun beste momentu bateako edo nahi ditugun horiek eta ez beti edo askotan behintzat bestiai beira nola gabiltzan eta ez hainbeste gure buruai beira edo gure nahiai beira eta hortik dijoa kantua bai. Plazerra, entzun egingo dugu ontxe, barrura sartuko gare, aterpeian. Eskerrik asko. Zuei. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, besteengatik negar egiteari utziko diot. Handia egiten naizenean,
handia egiten naizenean. Zoriontxua izan nintzela sinistuko du. Mustroak akatuko ditut, ispilu guztiak apurtu, begiak irekita amestu, txiki izan nintzela oroitu, marrubiak eundaka irentxi, izarapean oiu. It's a